Amets Arzailu Santiak laugarren aldiz irabazi du Xilabaren txapelketa, asteburu honetan jokatu den final nagusian gailendu ondotik. Endaiarraren hitzak eta bertan zauden beste protagonistenak entzungo ditugu hurrengo minutuetan. Arratsaldeon ikusentzule agurgarriok, baditugu beste gai batzuk gaurko saioan ere bai, kulturarekin jarraituz besteak beste, Nestor Basterretxearen azken eskulturaren irudiak ikusiko ditugu jada bisitatu daitekelako hemen Baionan. Astera goaz. Babesten zuen izarak kendu eta Nestor Basterretxearen seme-alabek eta Etxegarai auzapezak estreinatu dute Egunon Baiona eskultura Lapurdiko hiriburuan. C'est la dernière œuvre de Nestor Basterretxea dans sa vie d'artiste. Basterretxeak bere bizi artistikoan egin zuen azken lana da, Baionari oparitu ziona, eta era berean, hiria eta artea ulertzeko zuen ikuspuntua islatzen duena. En plus de ça, nous permet de voir comment le regard. Bertan 2010ean bere lanekin antolatu zen erakusketa bikoitz baten kari jaso zuen harrera honaz maiten minduta, lan hau eskaini zion hiriari maketa modura. 10 urte beranduago, berau gorpuztea erabaki dute. Isilunekiko lore hau utzi digu. Udan hasi baino lehenago, hemengo alkatea gurekin harremanetan jarrintzan, esateko nola bere behaien nahia zan, aitaren maketa txiki hori hola gauzatzea, eta egitea hemen ikusten dugun eskultura. Orduan oso polita unkigarria ere nola ez, aita ez dago, baina nola bai berriro berreskuratu iten dugu bere arte eta bere pertsona, eta, en fin, polita, oso. Lore baten burua eta hiriko harresiak irudikatzen ditu, baina irekita hiria bera den bezala. Basterretxearen lana baionaratzea garrantzitsua da, nola bait, Euskal Herriaren zubilana egiten baitu. Polita ere hemen Baiona nolako zea eskultura eta berezea hola egitea zeren, behaintzat Euskal Herria oso garrantzitsua izan da, beti horren alde borrokatu intzun bere bizitza osoan, eta nola bait zera hori hemen dago ez, bere zutsu hori bere zera hemen ikusten da. Mugimenduan ulertu eta ikusi behar den eskultura da, barnera sartuz, eta nola bait Baionako Lapurdiko hiriburuko historia eta nortasuna gorpuztu nahi duena. Azken urteak Lapurdi eta Gipuzkoako mugan bizi izan zen Basterretxea, Hondarribian, eta bertako alkatea eta foru aldundiko kideak ere bertaratu dira. Garbi dago, artista unibertsala izan dela, eta Euskal Herriari begira ere, artista erraldoi horietako bat. Zubiak eraikitzeko gaitasuna zuen artista erraldoia. Askotan iruditzen zaigulako herri bakar bat izan da, batak besteari bizkarre emanez bizigiala, eta hori sendotzeko aukera balin bada, topalekua hitza beha ere bai, guretzako oso ona da. Arteak ere horretarako gaitasuna baitu, 7 metro luze eta 3 alto dituen Egunon Baionak kasu. Ostiral honetan zendu zen Ramuntxo Kamplong, 82 urte bete berriak zituela. Makean jaioa Ipar Euskal Herriko hainbat egituretako sorreran parte hartu zuen. Seaska ikastolen federazioan eta Elkar argitaletxean besteak beste. 4 urtez gainera Euskal Kultur Erakundeko presidentea izan zen. Politikarloan Ipar Euskal Herriko Garapen Kontseiluko presidente kargua bete eta gero Eusko Alderdi Jeltzaleko hautetsi bilakatu zen angelun. 2004 eta 2008 bitartean Iparburu Batzarreko presidentea izan zen. Hileta arratsalde honetan egingo dute. Amets Arzailu Santiak. Oraindik finaleko tentsioa gorputzean hartu gaitu zaran Amets Arzailu Xilabako txapeldunak. Egin duena ongi baina lo gutxi egin duela aitortu digu. Zaharrena zen finaleko seikotean, baita txapeldun bakarra ere. Zama bat ardura bat senditzen duzu, gehi zure buruari eransten diozuna, eta banera eman esan. Erantzunkizunaren pixua behar bada ezakit inoiz baino gehiago, baina
Eta orduan, liberazio bat sentitu nuen pixka bat bukatzean. Txapelketa barne lehia modura ikusten du. Bertsolagunak lehia horretan norbere hoberena emateko konplizeak. Eta Donibane Loitzuneko plazan egindako lanarekin oroar gustura geratu bazen ere. Zuk zure buruaren gandik espero duzunarekin ari zara lehiatzen, eta aski zorrotza izaten naiz, eta nire burua hartzen dut behar baino zorrotzago, baina nire buruaren gandik espero dudan hortara iristen kostatzen zaitegi esan. Eta orduan denetan ezin duzu iritsi, batzutan hurbiltzen zara, beste batzutan urruntxiago. Nik uste dut, ibili nintzela batzutan hurbilago, eta orduan horren satisfakzioa badut, beste batzutan urruntxiago, eta bersoie gero etxera boltan edo oean, edo biharamun goizan hobetzen dituzu, eta ikusten duzu, urrengo batean egin litekela. 2008, 10 eta 12an Silabako eta 2013an Euskal Herriko txapeldun izan ostean, txapelketetan ez dela eroso aritu aitortu digu. Azken Euskal Herrikoan finaleko eguna izan nuen bakarrik eta kosta zitzaidan liberatzen eta bersotan nire burua aurkitzen. Eta orduan txapelketetan nahita ezinaren oroitzapen puntu hori banuen iragan hurbilenean behintzat. Silaba hontan egia esan lehen saioan ongi askatu nuen eta pozik gelditu nintzen nire buruarekin. Eta orduan lagundu dit pixkat berrera ikitzen eta uste dut, iragan hurbileko nahita ezin hoiek orain beste begi batzutatik ikusten ditu eta erakutsi didate baita ere eta orduan poza begi horietatik ere ikusten dut. Txapeldenak dira desberdinak eta, ez dakit iruditzen zait, momentuan pozik gehien eman didana izan dela edo olako harintze bat eman ditu behintzat. Biriatuko mendira. Momentu horrek eta emozio momentu horrek eta etxean bizi izan dugunak, hasieran biriatuko mendira begira jarri ninduen, eta gero biriatuko mendira igotzen bazara, handik muga ikusten da. Eta muga horren errealitatea zoritxarrez izugarri gordina eta gogorra da, eta egunero ikusten da hurbiltzen baldin bazara, eta ez dakit egoeraren larritasunaz kontziente garen benetan inguruan bizi izanik ere. Muga madarikatu bat erantzi ziguten guri. Eta mugartan bizia jokatzen dutenei, bertsozalei eta berriki galdu duten amari eskaini zion Artzaiusek uztai beltz preziatua. Zuriak ez paikara beltz, beltzak ez baitira zuri. Txapela Andoni Iturriozen eskutik jaso zuen Artzaiusek, itzalean lan asko egin duen gizona. Amets familia lagunak ditut, eta txapela ematea ametseri niretzat ohore handigoa oino. Baina txapelketak baina gehiago berak. Baina nik maite ditut nola egiten duten lana transmisioa egiteko aurrari, eta ikusita 200 bat aur nola ikasten ari diren iparraldean bakarrik bertsotan, nire pozgarri bat. Eta gero ere maite ditut afariak. Hala ere, ukaezina da txapelketek sortzen duten sugarra bertsolari eta zaleen artean. Asko gustatu zait, asko gustatu zait egia esatea. Zu horren bueltan, Ane Miren Txoperenak eta Patxi Diartek lehen finala zuten. Apartatipia da, zo batentzat aski. Eta 6. eta 5. lekuan bukatu badute ere, sobera dago bai, zo horretan bientzat lekua. Bai, guretzat txapelduna izanen da beti, itxenduna itxendulare. Eta noski, pankarta guzik berari zuzenduk ziren, eta bai, guretzat txapelduna. Pankarten txapelduna ni naiz ze opari. 3. tokia Odei Barrosorentzat eta 4. Maialen Arzaiusentzat izan dira, urren ez urren 605 eta 586 kakotx 5 punturekin. Errex ulertuko dena, hau da benetan naizena. Batzuetan oso pozik gelditu naiz, eta beste batzuetan pixkat borrokan senditu naiz, barruan, baina esan gaurko helburua berezik izen gozatzea, plaza polit bat izatea, eta plaza oso polita zen, eta aprobetxatzea publikoaren indarra, nik uste dut lortu dudala hori egitea, eta gero Euskal Herrikoa heldu aurrengo urtean, helburu bat ere bazen hori, eta lortuta, beraz, gehiago ez dut eskatzen. Afganistan zekar
baldeak guztiz aztu gaituela. Barroso eta Artzaiuz biak alabiak Euskal Herriko txapelketarako sailkatu dira, Miren Artetxerekin batera. Bigarren postuan geratu dena, maila izugarria eman da. Nei asko gustatu zait Miren Artetxe, freskura handia ekarri dio, bueno, ez dakit. Egiten ditu gauza simple, nire gustoko, la simple, baina botatzen du importantena, baditu kolpe onak eta gero gainea, ekartzen du kanpoko kultura ere. Eta bere bertso batekin amaituko dugu gaurko saioa. Ikus-entzuleok, bihar arte. Ze arriskua ez da homosexuala, puta beltza arabiarra, aberatxena da arriskutsua, den minoria bakarra.